saioaren sarreran aurreratu den moduan, gaurkoan Oihan Agaio dugu gurekin. Iruñako udaleko partaidetza teknikaria da eta Iruileko honetan ahalduntze eta partaidetza eskolak antolatu dituen ekintzak aurkeztera etorri da. Arratsaldeon, Oihana. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi, ongi, mentxe, bero, bentsat. Kanpoan egiten duen giroarekin. Bai, hemen goxo. Oso ondo. Bueno, hasteko pizka bat kokatzeko ezagutzen ez duenarentzat, azaldu ikuzu zer da partaidetza eta ahalduntze eskola. Ba, berez, Iruñeko udaleko partaidetza lorra, bueno, herritarren partaidetza, berdintasuna eta gizarte ahalduntzeko alorraren barruan sortu zen eskola hau, eta izenak esaten den bezala prestakuntza gune bat da, ba, herritarren topaketarako gune bat eta hausnarketarako eta nola ez, ba, ikasteko gune bat. Eta bueno, esan beharra dago hau oraingo hirugarren hiruhilekoa dela, bueno, hiru edizio edo egin ditugu, iaz hasi ginen lehendabiziko edizioarekin. Gero bigarren edizio bat edo egon zen, eta oraingoan ja hirugarren hiruhilekoa martxan jarriko dugu. Eta, bueno, nola sortu zen eskola hau? Lehen esan bezala, Iruñeko udaleko herritarren partaidetza berdintasuna eta gizarte alduntzeko alorraren barruan kokatzen da. Esan behar dago eta ere, herritarren partaidetzaren barruan badela, bueno, elkarlanerako gune bat, zentro izenekoa, eta guneak udalerriko kolektibo zein eragile sozial zein norbanakoei eta partaidetza arloan aholkularitza eta eskaini nahi die, bueno, informazioa eta baliabideen zentro bat ere bada, liburutegi bat eta dokumentazio zentro bat ere daukagu, eta hirugarren hanka edo formaziorako gunea. Hori da, pixkat, bueno, horrela, sortu zen, esan bezala, 2017 erdialdean. Eta, bueno, orain, pixkanaka azten ari den eskola bat da, momentuz, zola, ikastaro solteak eta eman izan dira, eta, bueno, helburua da, iraunkortasun bat edo ematea eskola honi. Eta, bere helburu nagusiak zeintzuk dira? Pixkate elkarlanerako eta lanerako gune bat sortu nahi da. Iruñeko, bueno, azken finean helburu nagusia edo Iruñeko jendartea eraldatzea, ez? Da hori izango da pixkate erronka edo helburu nagusia, baina bueno, helburu hoien artean herritarrak alduntzea eta herritarrei parte hartzeko eta baliabideak eta eskaintzea. Eta horretarako, ze zerbitzu baliabide edo ekintzak egiten ditu? Alde batetik, lehen esan bezala, etengabeko prestakuntza saioak dauzkagu, hiru hilabetero egiten diren prestakuntza hauek, presentzialak izaten dira normalean, baina badira beste modalitate batzuk online ikastaroak ere eskaintzen ditu, adibidez aurreko hiru hilabetekoan community manager ikastaro bat eskaini zen, eta hori online izan zen. Hori alde batetik, etengabeko prestakuntza. Gero bestetik, nahieran edo deitu diogun prestakuntza. Adibidez, elkarte batek behar bat balima dauka eta zerbaiten inguruan formazio bat edo behar balima du, proiektua guri aurkezten digute, eta bueno, guk formazio hori nahieran edo zerbitzuak formazio hori nahieran eskaintzen die. Eta gero bestetik, diru laguntza batzuk ere ematen dira elkartei bideratuta. Beti ere, formakuntzarako diru laguntzak. Aurten, 2017, lehendabiziko urtez, atera ziren diru laguntza hauek, eta elkarte batzuk aurkeztu dira, pixkat, elkarteak formazio hori ematen du, baina irikia dira, herritar orok parte har dezake formazio horietan. Eta lehen esaten duguna ez, azkenean eskolaren helburua Iruñeko jendartea edo eraldatzea baldin bada, beti esaten da, ez, eta teoriak esaten du, parte hartzeko hiru baldintza edo behar ditugula. Alde batetik nahi izatea, ez, eta hor motivazioa, parte hartzeko motivatuta egon beharko gara, bestea ahal izatea, edo, kasu honetan, baliabide horiek izatea, parte hartzeko
ba, guneak edo bideak zabaltzea, eta hori azkenean azken urte hauetan Iruñeko udalaren nahia, ez, ba, parte hartzeko bide horiek zabaltzea, eta gero bez, azkeneko baldintza edo jakin izatea, ez, nahi, ahal eta jakin. Eta jakin hanka hortan sartuko litzateke ba, eskola bera, ez, ba, parte hartzen ere ba, ikasi, edo bueno, parte hartzea ere landu daitekelako. Eta elkarteetan norbanakoei zuzendutako bueno, eskola da. Hori da, bai. Orokorrean, bueno, gehien bat, elkarte eta bueno, kolektiboen inguruan eta dabilen jendea gerturatu izan da, baina badago ere ba, interes, ezakit, ba, lan kontuen gatik edo, ba, gai baten inguruan interesa duen jendea, edo udaleko langileak ere ba, gerturatu dira, ez, ba, gai batzuen inguruan ba, interes hori daukatelako. Eta zer da Iruileko honetan eskaintzen dena? Bueno, ba, zerrenda luzea daukagu, aurte, bueno, hori da, hilabete ontarako, 15 ikastaro eskaini behar dira, eta beti ere hiru bloketan banatzen ditugu, alde batetik alduntze pertsonala, bestetik erakunde edo talde alduntzea deitu diogu, eta azkeneko zutabea edo gizartearen eta komunitatearen alduntzea. 15 ikastaro dauzkagu guztira, badaude ikastaro, bueno, hiru modalitate hauen barruan ere modalitate ezberdinak daude iraupenari dagokionean. Ba, arroparen taila kontuan hartuta, ba, XS, SML eta XL ikastaroak dauzkagu, eta badaude adibidez ikastaro labur batzuk eta oso praktikoak elkartendako, osea, elkarteiz bideratuta, eta lehen esan dudan beste hanka horri edo lotuta, ez? Ba, elkartei aholkularitza hori ere eskaintzen zaie, eta ba, orain arte bueno, daukagu zerbitzu bat aholkularitza juridikoa dena, aurretik txanda eskatuta edo abokatu batek ba, elkartean dauzkaten zalantzak eta argitzeko zerbitzua eskaintzen du, eta oraingoan ere aholkulari horrek ere formazioa eskainiko du. Ikastaro oso praktikoak dira, gainera hiru ordutakoak, ba, pertsonak elkartean, voluntarioen kudeaketa nola landu, elkartendako webgune bat nola sortu, datuen babesa elkarteetan, ez, orain gainera ba, legeak behartuta ba, zenbait kontu egin beharko direlako, ba, pixkat gai horiek nola landu, eta gero ba, elkarte baten eguneroko kudeaketa, ba, bete behar administratiboak, fiskalak, lanekoak, askotan ba, elkarte askorendako hauek buru hausteak eta izaten dira, ez, eta bueno, pixkat ba, gai horiek lantzeko lau ikastaro motz horiek antolatu ditugu. Eta gero badago beste ikastaro bat, hau ja, iraupen luzekoa, hirugarren edizioa da eskaintzen dena oraingoan, talde jarduna eta prozesu kolektiboak bideratzen ikasteko modulo batzuk dira. Oraingo, bueno, 6 modulo eskaini dira orain arte, eta eskaintza honetan 9. modulora iritsiko gara. Ordan, bueno, 36 orduko ikastaro bat da, talde jardunak eta prozesu kolektiboak bideratzeko ikastaroa. Gero badira beste batzuk aurreko hiru hilabetekoan ere eskaini zirenak eta arrakasta handia izan zutenak, eta ba, jarraitzea erabaki da. Hauek berdintasun zerbitzutik edo berdintasun alorretik proposatutakoak dira. Adibidez, bat aktibatu zure boza emakumeak jendaurrean izlari, 10 orduko iraupena daukan ikastaroa da, eta hau ere ba, aurreko arrakasta kontuan hartuta ba, errepikatuko dugu. Eta, bueno, zerrenda luzea da, gero badago bat ola agian deigarriena edo Dragon Dreaming aldaketa jasangarriaren aldeko proiektuak diseinatu, bueno, pixkat proiektuak diseinatzeko eta kudeatzeko metodologia edo teknika bat da, Dragon Dreaming hau, eta bueno, ba, pixkat kreatibitatea lantzeko eta erabiliko den ikastaroa, honek 12 orduko iraupena. Eta bueno, denetari daukagu, ba, gamifikazioa, parte hartzea eta konpromisoa lantzeko jokuaren eta bideojokoen bidez parte hartzea eta konpromisoa nola landu, komunikazioa eta parte hartzea nola landu, teknologien inguruko beste ikastaro bat ere daukagu, gero ikastaro motz hoiek eta ekonomia feminista eta lan mundua, eta gero esan dudan Dragon Dreaming hori.
bueno, pixkat hori, zerrenda luzea da, bueno, atera den esku horri honetan, ba, ikastaro bakoitzaren inguruko informazio gehiago daukagu baita ere. Doakoak dira guztiak? Hori da, bai, ikastaro guztiak doakoak dira, bueno, 18 urtetik gorako zuzendutako ikastaroak dira, badago oraingoan ez, baina aurreko hiru hilabetekoan bazegoen baten bat gaztetxoagoi edo bideratutakoa, eta hor, ba, pixkat zaldu zen, baina bueno, normalean 18 urtetik gorakoen dako doakoak, gero aurre matrikula edo egin behar da, eta gero, bueno, badaude irizpide, onartzeko irizpide batzuk, Iruñako izateak lehentasuna dauka, eta bueno, lakoak, eta gero behin-behineko zizena eman ondoren, ja, MEP-tik, bueno, eskolatik bidaliko zaien mezu bat, ja sanez, ba, matrikula egina dago da, hori da, bai. Eta, bueno, elebidunak dira ere. Hori da, bueno, ba, oraingoan euskaraz bakarra daukagu, teknologiaren errora, talde komunikazioa eta teknologiaren ezagutza kritikoa lantzeko tailerra. Saiatzen gara elebidunak izaten, baina bueno, oraingoan hori da, elebiduna den, hori, barkatu euskaraz den bakarra, beste guztiak gazteleraz. Zenbat plaza daude, gutxi gora bera? 15 ikastaro bakoitzeko, baina bueno, badira batzuk pixkat zabaldu daitekena, baina bueno, printzipioz 15 plaza bakoitzean. Eta matrikula irekita dago? Hori da, matrikula irekita dago eta izena emateko epea beti itxiko da ikastaro hasi baino bi aste lehenago. Orduan hori orain urtarrilean ja jendea ari da pixkanaka izen ematen eta ikastaroa hasi baino bi aste lehenago itxiko dugu. Eta bueno, gero lekuari dagokionean ere lehen esan bezala, bueno, badago aldez, bueno, kale nagusian kondestablen bigarren solairuan zentro elkarlanerako gune hori eta ikastaroak hor emango dira berez kondestablen. Baina badago baten bat, bueno, ba, leku arazengatik eta beste ziboxen batera edo leku aldatu dugula, baina beste gehienak aurkonde establean izango dira. Nork ematen ditu? Ba, denetari daukagu. Normalean, bueno, lehen esan dudan bezala, herritarren partaidetza eta berdintasun alorretik antolatutako ikastaroak dira, eta bueno, ba, gaia aukeratzen dugu, eta gero ba, gai horren inguruan ba, formatzaileak eta aukeratzeko ba, hortxe biltzen gara, ba, batera eta bestera, eta bueno, ba, denetari daukagu, hemengo Iruñako bertako jendea, kanpotik ere jende xente etorriko da, ba, gai batzuk lantzera, baina bueno, bai, denetari. Nolakoa izan da ikastaro hauek prestatzea? Ba, bueno, pixkat lehen hasieran esan dudan bezala pixkanaka azten ari den eskola da, oraindik eskola txikitsua da daukagu, eta bi alorren edo bi zerbitzuen artean egiten dugun, pixkat, bueno, bai, diseinua guk egiten dugu, baina bueno, baita ere aurretik egindako ikastaroetan eta ba, proposamenak eta jasotzen ditugu, orduan bueno, ba, herritarrek eta elkartek eta proposamenak eta egiteko aukera daukate, gero guk ere ba, pixkaten ikusten dugu ba, zein den interesa edo, eta bueno, horren arabera moldatzen dugu, eta lehen aipatu dudan bezala hiru bloke horietan, ez? Ba, alduntze pertsonala, talde edo erakundeen alduntzea eta gero ba, gizarte eta komunitatearen alduntzea. Hiru zutabe horietan banatuta. Eta zergaitik da garrantzitsua horrelako ikastaroa kantolatzea? Bueno, ba, lehen esan dudan bezala, azken finean eskolaren helburua, ez? Ba, Iruñeko gizartea eta eraldatzea nahi balin bada, ba, bertako herritarrak eta bertako erakunde edo elkarteak ere ba, aldundu behar ditugu eta bueno, pixkat horregatik, ez? Ba, horregatik ikusten dugu garrantzitsua ere, ba, lehen esan dudan ere hiru baldintza horietako bat ez parte hartzen jakitea denez, ba, horregatik formazio hau edo eskaintzea. Eta, bueno, azkenean, bai, hori baliabideak ematen dituzu, ez? Ikastaro hauen bidez hori lortzeko. Bai.
Bueno, bestalde, hezitzaile poltsa bat ere martxan jarri duzu, ez? Bai, bueno, pixkat gai hauen inguruan eta ba, formazioa edo interesa duten ba, jende asko daukagu inguruan, ez? Eta hori prestatzaile edo ikastaro proposamen poltsa bat edo sortu nahi izan da. Horretarako ba, formatzaileek edo prestatzaile hauek aurkezpen gutun bat edo bidali beharko dute, pixkate ikastaroaren fitxa edo deitu dioguna, ez, edo prestakuntza proposamen bat bidali beharko dute, eta formatzailearen kurrikuluma. Eta bueno, helburua da ba, poltsa hori handitzen edo poltsa hori handitzea, ez? Eta ordan hori, ba hemendik ere deialdia, ba baten batek ikastaro hori emateko interesa balima dauka ere, ba bertara bidaltzea gure bueno, emailez edo bertara joan da ere proposamen hori egin daiteke. Azkenan ez dugu eskola itxi bat nahi, ez? Eta gure helburua ez da ba, prestatzaile edo formatzailea ba, oro jakituna izatea eta ikasleak, bueno, pixkat, ba, denon arteko eskola bat sortu nahi dugu, eta horregatik ba, garrantzitsu iruditzen zaigu ere, ba, hemengo bertako jendeak ere ba, proposamen horiek egitea. Elkarlanean egotea. Bai. Ta nun izan dezakegu ikastaro guztien eta zailtasun guztien berri? Bai, bueno, badaukagu webgune bat, participapamplona.es da, webgunea, eta bueno, hor bertan, bueno, pixkat, ba, partaidetza lorretik egiten diren ekimenak eta ikus daitezke, eta hoien artean bat, alduntze eta partaidetza eskola, gero, bueno, ba, sare sozialen bidez eta ere, bueno, badaukagu ba, Twitter eta Facebook kontua, eta gero lehen esan dudan bezala bertara joan da, ez? Ba arreta presentziala kondestable, bueno, Ziboxean gaude, kale nagusian, bigarren solairuan, eta jendaurreko ordutegia astelenetik ostiralera 10:00 ordubietara eta 5:00 8:00 da. Ordan bertara joan da eta hortxe ba, informazio guztia izango dugu, eta gero emailez ere mep@pamplona.es elbidera igorrita ere, ba, informazioa lor daiteke. Sare sozialen izena ere, bueno, webunearena dira, ez? Edo, bai. Bueno, Googleen jarriz. Participa Pamplona uste dutete dela, Twitter, bueno, bai, baina, bueno, bai, Participa bai. Pamplona... Ez dago galterik. Hori da. Bueno, eta nola matrikulatu gaitezke? Ba, urtarrilean ja izen emateko EPEA ireki dugu, lehen aipatu duen bezala, ikastaroa amaitu baino bi astelenago itxiko dira itxiko da izen emateko epea, eta bueno, alde batetik aurrez aurre egin daiteke, ba zentrora joan da, zentro izen, bueno, elkarlanerako gunea da, kondestablen bertan, online ere mep@pamplona.esen, eta gero informazio, hau pixkat matrikula egiteko, eta gero informazio gehiago edo nahi balima da, 0-10 ere deitu daiteke. 0-10 ezin dugu izen eman, baina bai informazioa jaso. Eta hori pixkat aurre matrikula hori egin, guk ba, behin betiko zerrenda onartzen dugunean jakinaraziko zaie, ba, onartuak izan direla, eta gero ja matrikula formalki bete, eta listo. Lehen ere azaita aipatzea, gero ziurtagiri bat ere jasoko dutela, 80%-eko asistentzia bermatzen balima da, ba, bertaratze agiri bat ere jasoko dute bertaratuek. Aurreko hiru hilekotan, bueno, eman den erantzuna ikusita, espero da jende asko parte hartzea? Bai, bueno, badira ikastaro batzuk arrakasta handia daukatenak, bueno, adibidez, ba, orain berriro errepikatu behar ditugun hauek, badira lehendabiziko hiruhilekoan arrakasta handia izan zutenak eta urrengoan ere errepikatu behar ditugunak. Orduan bai, ba, pixkanaka pixkanaka ari gara ikusten, ba, ze gai edo diren interesekoak, ez? Ba, guk eskaintza egiten dugu, baina claro, askotan igual gero ba, ez dugu asmatzen, baina bueno, badira ikastaro batzuk ba, arrakasta handia daukatenak. Orduan, bueno, baia, aia la jarraitzen duguna. Bai, arrakasta errepikatzen den. Hori da. Ba, mil esker, Oiana. Zuri. Eta webgunean sartuko gara, xehetasun gehiago izateko edo ikastaro zehatzak ikusteko. Oso ondo. Ba, eskerrik asko zuei, gonbidapenagatik eta urren arte. Bai, urren arte. Urren arte.